Udalak aurrekontuaren 85%ko betetzen mailaz, 9,5 milioiko superabitaz eta 63,5 milioiko zor bateratuaz itxiko du 2018 urtea. 2014an baino 128 gutxiagoz. Iruñaren aintzatespen ekitaldia aurrendako plana prestatu duten persona eta entitatei horri esker UNICEFek haurtzaroaren hiri adiskide gisa aitortu baitu hiria. Udalak eta COCENFek ez da BIP gune bat, behar bada kanpaina abiatu dute, desgaitasuna dutenei aparkatzeko erreserbatzen zaizkien tokiak erabiltzari lotuta. Osasunak kanpaina abian jarri du kannabisaren kontsumo errekreatiboaren gaineko eztabaida soziala sustatzeko. Garunean eragiten ditzaken efektuei eta osasunerako ekar ditzaken bestelako arriskoi buruzko informazio ematen du. Preso dauden Alsasuko gazteek politikari zenbaiten bisita izanen dute gaur. Osasuna taldeari abala emateko lege proposamena aurkeztu dute Geroa Baik eta EH Bilduk. Titular hauekin hasi dugu martxoa. Iruñeko udalak aurrekontuaren gastuaren 85%ko betetze mailarekin itxi du iazko urtea, 2018a. 9,5 milioiko superabita eta 63,5 milioiko zor bateratua izan dira. 2014 urtearekin alderatuz, bai sarrerak eta baita inbertsioak ere igo egin dira. Ekitaldiaren amaieran Iruñeko udalak 2018ko ekitaldi ekonomikoa 213 milioiko aurrekontuaren 85%ko betetze mailaz ixtea aurre ikusten du. Kopurutan, 202,34 milioiko gastua eginda 206,15 milioiko diru sarrera egin ondotik. Aurreko ekitaldien ildo berean urtea ia 9,5 milioi euroko superabitaz amaitu da. Diru sarreren eta gastuen arteko aldeari dagozkion 3,81 milioi gehi 5,7 milioi doikuntzan. Udal sektore publikoak udala bera, hirigintza gerentziako eta udaleko haurreskoletako erakunde autonomoak eta udalarenak diren beste entitate eta fundazio batzuk barne hartzen dituenak 63,5 milioiko zor bateratuaz amaitu du 2018 urtea, 2014an baino 128 gutxiagoz. Patricia Perales tokiko ekonomi jasangarriko zinegotzi ordezkariak eta Gerardo Hurtado Ogasuneko merkataritzako eta turismoko zuzendariak prentsaurrekoan aurkeztu dute Iruñako udalak 2018ko aurrekontu ekitaldia ixtean duen ekonomia zein finantza egoera. 2014ko zor bateratuak 102,1 milioi euro jotzen zuen, hoietako 85,5 Iruñako udalari lotuta zeuden, eta 16,7 udalarenak diren entitatei. Zorra murriztuz joan da udalari dagokionez 53,7 milioira iritsi arte, 1,37 gutxiago. Eta 9,8 milioiraino 1,42,4 gainontzeko udal entitate, enpresa eta fundaziotan. 2008aren bukaeran. Guztira udalak eta bere sektore publikoak 63,5 milioi euroko zorra dute. Bestalde, diru zaintzaren likidezia egoera ere azpimarratu da, udal sektore publikoaren finantza kaudimena islatzen duena. Legegintzaldi honetan, 161,8 igota, 2014an zeuden 29,1 milioi eurotatik 2017aren bukaeran zeudenak 47,1 milioietara igaroz. Prentsaurrekoan kudeaketaz bezain batean 4 parametro nabarmendu dira, lehenik kontuen onbideratzea, bigarrenik diru bilketarako gaitasun handitzea, eta gastu zein inbertsio gaitasuna berreskuratzea. Hirugarrenik zerbitzuen eta enplegu publikoaren hobekuntza, hau da langile gastuak, soldaten igoera, ordaintzeke, zeuden aparteko ordainsarien ordainketa eta zerbitzuen berrudalekotzea direla eta. 15% igo dira eta bitartean gastu arrunta zerbitzuetako inbertsioaren isla 14% igo da, batez ere gizarte arloetako esleipenak indartzeagatik.
eta laugarrenik ondarea ahalik eta gehien mantenduz kudeatzea. Patricia Perales zinegotzi pozik agertu da kontu publikoa kudeatzeko beste era bat dagoela erakusteko gai izan garelako, hoiek oinbideratuz eta aldi berean gizarte inbertsioa zein enplegu publikoa defendatuz. 2018ko ekitaldia itxita diru sarrerak aztertzean eta 2014ko itxieraren aldean hoiek 9% igo dira, duela 4 urteko 188,83 milioi eurotatik iazko 206,15 milioietara igaroz. Gutxi gora bera diru sarreren laurdena zuzeneko zergek sortzen dute, lur kontribuzioa, gainbalioa, zirkulazioaren gaineko zerga eta JST barne hartuta. Hoien bilketa 10% igo da, 2014ko 50,82 milioietatik iazko 50,73 milioietara. Bestalde zeharkako zergak ere igo dira, 1,81,31 milioietatik 9,6 igaroz. Tasa eta prezio publikoen bidezko diru sarrerak 10% igo dira. Udalaren diru sarreren erdia transferentzia arruntei dagokie. Nafarroko gobernuak emandako diru jasota tokiko ogasuneko funtsan eta horrelako kontzeptuetan. 2014an 96,03 milioi euro sartu ziren eta 2018an aldiz 110,8 milioi, 6% gehiago. Ondasunen besterentzean adibidez udalaren lurzoruen eta ondasunen salmenta finantza gaitasun handiagoa ahalbidetzen duena 60% igo da. 2014ko 3,17 milioietatik 2018ko 5,28 milioietara. Baina legegintzaldia oso alderatuta honetan 22,27 milioi euroan saldu dira ondasunak, eta aurreko legegintzaldian 29,93 milioia euroan besterendu ziren udalaren ondasunak. Hots 25,6 gehiago. Kapital transferentziez bezain batean, Nafarroaz kanpoko administrazioen finantzaketatik etorrita batez ere estatua eta Europar batasuna bilketa 80,4 jaitsi da 2014ko 2,62 milioietatik 2018ko 0,41 E-planetik etorritako estatuko inbertsioen amaierak eta murrizketak azaltzen dute Europako laguntzen ataleko jaitsiera. Gastuei dagokionez langileriara bideratzen da partidarik handiena. 2018an partida horretan gastatu dira 86 milioi, eta hori 2014an gastatutakoa baino 1,15 gehiago da. Orduan aurrekontu hori 74,52 milioi eurokoa baitzen. Gorakada horren arrazoi nagusiak dira azken urteetan metatutako soldata igoerak, udal langilei zordundutako aparteko ordainsariak ordaindu beharra, eta lehen kanpora ateratako zerbitzuak udalaren eskuetara itzuri direla, bestea beste etxez etxeko laguntza zerbitzua eta haur eskoletako Hello delakoen sukalde eta garbiketa lanak. Gastuetan izandako gorakadarik handiena inbertsioen kapitulari loturi dago, inbertsioak 183 hazi baitira. 2014 urtea itxi zenean, hirian egindako inbertsioek 4,7 milioi euro jotzen zuten eta 2018an aldiz, konzeptu horrek 13,3 milioi euro zituen. Kapital transferentziak 1,70 murriztu dira, 2014ko 6,83 milioietatik 2018ko 2,06 milioietara. Diru gutxiago transferitu baita hirigintza gerentziara, bere planak eta proiektua garatzeko. Gastu arrunta ere 14% igo da 2014ko 62,88 milioi eurotatik 2018ko 71,7 milioietara, udal zerbitzuak hobetzearen ondorioz, batez ere gizarte zerbitzuei loturiko laguntzez bezain batean. Finantza gastuak eta transferentzia arruntek 1,67 eta 1,7 egin dute behera, urren ez urren, zorrak eta haiengatik ordaintzen diren interesak murriztu direlako besteak beste. Alderatu diren beste datu ekonomiko batzuek aditzera ematen dute udalak 30,15 milioi euroko balioaz eskatu zituela maileguak 2011 eta 2014 artean. Aitzitik azken 4 aurrekontu ekitalietan
2018 arte ez da euro bat ere esleitu kontzeptu horretarako. Azkenik Fitch kalifikazio agentziak egiten duen balorazio indiziaren arabera, Iruñako udalaren egoera hobetu eginda, 2014ko triple B kalifikaziotik ara igaro delako 2018an eta hortaz igotako 2 maila hoiek etorkizun hobea iragartzen dute ekonomiaz eta kredituez bezain batean. Iruñeak errekonozimendu ekitaldia egingo du aurrendako plana prestatu duten pertsona eta entitateen lanaren omenez. Izan ere, UNICEFek haurtzaroaren hiri adiskide gisa aitortu du Nafar hiriburua. Iruñeko udalak aurrendako planaren prestaketan engaiatu diren persona eta entitate guztiak aintzatesteko ekitaldia egin du gaur goizean. Konpromiso horri esker, UNICEFek haurtzaroaren hiri adiskide gisa aitortu baitu hiria. Mikel Agirre Erreak UNICEF Nafarroko lehendakariak eman dio aintzatespen izendapen horren ikurra Joseba Asiron Iruñako alkateari haurretan eraben eskubidekin erakutsitako konpromisoagatik. Gaurtik aintzina Iruñak seinale berri batez eginen du ongietorria hirira haurtzaroaren adiskide dela aditzera ematen duenarekin alegia. Plana prestatzeko lanetan protagonistek berek, familiek eta tartean sartzen diren esparru ezberdinetako aditu zein profesionalek parte hartu zuten. Eta horregatik udalak gaurko ekitaldiaren bidez adieraz nahi izan die beren eskerrona eta aitortza hori haiekin guztiekin partekatu. Besteak beste, ekitaldi horretan izan dira gazte erantzunkidenak, udaleko haur lantalderako kideak eta haur eta gazten entitateetako ordezkariak, hots, planaren prestaketan parte hartu duten personak. Ekitaldian izan dira baitere hiriko erraldoi eta buru handien konparsako zenbait kiliki. 2018-2022ko aurrendako plana haur gazte eta helduen kezkak zein eskaria jasotzen dituen agiria da. Gaur egun garatzen ari diren ekintza guztiak eta urten hasita 2022 urtera arte bultzatu nahi direnak ere bateratzeko asmoarekin prestatu zen. Haur eta neraben eskubideak haien bizitzeko arlo guztietan bermatze aldera. Eta eskubideen ikuspegitik abiatuta haien garapen personal eta soziala bultzatze aldera. Lehendabiziko aurrendako plan hau abiatzeko funtsezko 2 organo sortuko dira. Plana bultzatu eta garatzeko batzorde tekniko politikoa eta aurrendako partaidetzako organoa. Non udalari ematen alko baidiote haien behar zein kezken berri bertan eskariak eginez, kexu agertuz edo iritzi emanez. Planean jasotakoaren arabera adin txikikoak Iruñako biztanleen 16,61 dira. Egindako azterlenarekin bat aurrek egindako honako eskari hauek biltzen dira planean. Jolasteko, kirola egiteko, sormen artistikoa garatzeko eta naturarekin harreman estua mantentzeko tokiak, parte divertigarriagoak eta zinema aretoak Iruñako erdigunean. Neraben eskariek bildu ahal izateko aterpeko tokiak dituzte ardatz, baitere arautu gabeko sormen artistikorako erraztasunak izatea, kirola egiteko eremuak eta skate parkour zein abentura anitzeko parkeak, genero indarkeriarekiko, matxismoarekiko eta homosexuala izateak eragindako bazterkeriarekiko arduratua eta sensibilizatuta agertzen dira. Helduek adibidez positiboki baloratzen dute hirian tratu onak bultzatuko dituzten haurretan neraben sareak eratzea. Zerbitzuen arteko osagarritasun kasu zehatzen inguruko jarduketen koordinazioa eta haurretan neraben aldeko lan komunitarioa indartu beharko liratekeela uste dute. Mendekotasunei berdinen arteko jazarpenari eta haurren babesgabetasunari aurre hartzeko eta genero berdintasuna lantzeko jarduketak eskatzen dituzte. Egoera zaurgarrietan dauden aurrez bezain batean, planean, antzeman da lanean jarraitu beharra dela. Eskubide hauek babestu eta bultzatzearen alde. Ukitzen dituzten kontuen inguruan parte hartu eta erabakitzeko eskubidea, aniztasunarena, irisgarritasun unibertsalaren eta guztiondako hiri diseinuarena. Horrez gain gizarte sensibilizazioan ere lan egin behar da eta babesgabetasun egoeretan gaixotasun kronikoek jota edo bestelako zailtasunen aurrean dauden adingabeak laguntzearen alde.
Genero indarkeria egoerak bizi dituzten haurrak biktimatzat hartzeko beharra azpimarratzen da. Biktima gisa, berariazko arreta eta tratamentu suspergarria behar dituztelarik. Haurtzaroaren hiri adiskideak programa honakoek bultzatzen dute UNICEFeko Espainiako batzordea, Osasun, Gizarte Zerbitzu eta Berdintasun Ministerioa, Espainiako udalerrien eta probintzien federazioa eta haur eta nerabeen behar eta eskubideen unibertsitate institutua. Haurren eskubidei buruzko hitzarmena toki esparruan bultzatu eta aplikatu zedin sortu zen, haurrek eta nerabek haiek ukitzen dituzten gaietan parte hartzea bultzatze aldera. Eta ekimen honetan, engaiatutako udalerrien arteko sare lana suspertzeko. Helburu da politika publiko eragingarriak diseinatu eta abiatzea, hartara adin txikikoen ongizatea hobetzeko, beti ere haien eskubideak defendatuz. Partaidetza bultzatuz eta hiriak inguru bizigarrikoak bereziki gazteentzat izan daitezen eginez. Pentsatzen dut, gainera, haiek nirekin ados egongo direla, esaten baldin badut behar dugula askatasuna bermatzen duen Iruña bat. Askatasuna toki batetik bestera mugitzeko, askatasuna interesatzen zaiena egiteko, askatasuna baita ere haien zaletasunak garatu ahal izateko. Eta horretarako konplexuak diren helburuei aurre egin behar diogu. Hala nola, trafikoa, kutsadura, bizi kalitatea, isolamendua, intolerantzia edota ezberdintasun sozialak eta horretan haiek asko esan behar dute. Desgaitasunaren bat dutenei eskainitako aparkatzeko lekuak erabiltzearekin lotuta dagoen kanpaina bat jarri da martxan. Iruñeko udala eta Kokozenferen eskutik izan da ez da BIP gune bat behar bat da izenburupean. Ez da BIP gune bat behar bat da, horixe da mugikortasun urriagatik desgaitasuna duten personei erreserbatuta dauden aparkatze tokiak behar bezala erabiltzeari buruzko sensibilizazio kanpainaren leloa. Iruñeko udalak eta Kozenfek bultzatutako kanpaina informazio ematekoa da funtsean. Udaltzaingoaren zaintza lanak indartuko badira ere. Herritarren kontzientzia eskatzen da, giza legezkoa ez diren erabilerak eta jokabideak saiesteko, diru zehapenak, isunak eragiten dituztelako, baina batez ere halako tokiak benetan behar dituztenen kaltetan doazelako. Kanpainaren barruan dago metro batetik gorako diametroa duten biniloak, komikietako bunbullo formadunak, paratzean, hirian desgaitasuna dutenendako erreserbatutako 40 tokitan. Binilo hoietan oihartzun ematen zaie toki hoien onuradunen ahotsei, hots desgaitasunen badutenei. Aditzera ematen baita, bertan aparkatzea ez dela pribilegio baten ondorio baizik eta errespetatu behar den premia batena. Horrez gain, Kozenfen federatuendako kide diren voluntarioek eta Dornierreko langileek 2000 txarteltzar jarriko dituzte erreserbatutako toki hoietan aparkatuta dauden ibilgailuetan. Txartel hoietan zenbait personaren izen-abizenak ere aipatuta. Testigantzak izango dira eta lehen personan kontatutako dute zertarako erabiltzen dituzten halako tokiak eta nola zuzeneko kaltea eragiten dieten toki hoien iruzurrezko erabilera. Halaber, kanpainak toki hoietan erabiltzaileak animatu nahi ditu kanpaina sare sozialen bidez edatzera. Aparkatzeko toki hoiek zertarako behar dituzten partekatuz. Ez da BIP gunea traolaz. Itziar Gomez herritaren segurtasun eta elkarbizitzako zinegotzi ordezkariak eta Manuel Arellano Nafarroko Kozenfeko lehendakariak aurkeztu dute kanpaina hori. Ardaz duena batetik, mugikortasun urriko personei aparkatzeko erreserbatutako tokiak ongi erabiltzea eta bestetik, udalak persona hoiei hirian aparkatzeko ematen dizkien txartelak ere ongi erabil daitezela. Gaur-gaurkoz Iruñako udalak mugikortasun urriko personei erreserbatutako tokitan aparkatu ahal izateko 4.101 txartel eman ditu guztira. Hirian erreserbatutako eta behar bezala seinalaztatutako 600 toki baino gehiago daude, hoietako 386 lur gainean aparkatzekoak eta auzo guztitan banaturik. Bertan aparkatu dezaten berariazko txartel hori dutenek soilik. 2018an 383 salaketa administratibo jarri ziren mugikortasun urriko personei erreserbatutako aparkatze tokiak
bidegabe erabiltzeagatik. 2017an zio horregatik 405 izan ziren. Baimenik gabe toki erreserbatuta erabiltzeak 200 euroko isuna dakar eta ibilgailua garabiak eramatea. Iruñeko udalak eta udaltzaingoak herritarrei gomendatu die ezen txartel erabiltzaile batek isun ikusten badu, ari erreserbatutako tokia baimenik ez duen ibilgailu batek okupatzen duela. Ahalik eta laizterren deitzeko 092 telefonora. Baimenik gabeko ibilgailuak erreserbatutako toki hoietan aparkatzeaz gain bada antzeman den beste portaera bat. Txartelaren erabilera okerra, alegia, txartela horretarako baimendutako personak ez erabiltzean nagusiki. Iaz udaltzaingoak 126 txartel kendu zituen erabilera okerrengatik, eta kopurua murriztuz joan da azken urteetan. 2017an 155 eta 2016an 275 kendu zirelarik. Mugikortasun urriko personendako aparkatze txartel oker erabiltzeak 500 euroko isuna dakar berekin eta txartela kentzea. Kaso batzutan, txartelaren erabilera oker hori bide judizialetik bideratu daiteke, adibidez, txartelaren titularra zendu den kasutan edota datuak manipulatu direnean, agiri faltsutzea. Txartela baimen ematen du Iruñan desgaitasuna dutenei erreserbatutako tokitan aparkatzeko eta eremu guztietan urdina, berdea, laranja, gorria tiketik ordaindu gabe eta bizilagunak soilik baldintzek haiengana eraginik izan gabe. Baimen ematen die, baita ere, une jakinetan zamalanetarako erreserbatutako tokitan aparkatzeko, beti ere azken aukera gisa eta ez badago beste inon aparkatzeko modurik. Txartelak Europa osoan du balioa, baina erabilera arauak aistian aipatutakoak udalek zehazten dituzte hiri bakoitzean. Kanabisaren kontsumo errekreatiboari buruzko eztabaida gizartean sustatzeko asmoz, Osasunak kanpaina bat abiatu du. Adin txikikoei eta gazteei zuzenduta, ekar ditzazkeen ondorio eta arriskuen inguruko informazioa ematen du. Osasun departamentuak kanpaina berria jarri du abian honako goiburu honekin. Kanabisak zure garunari eragiten dio, pentsatu duzu? Modu horretan biztanleria gazteari zein helduari proposatu nahi dio kanabisaren konsumo errekreatiboaren normalkuntza sozialari buruzko hausnarketa egiteko. Kalterik egiten ez duela sinesten da eta. Era berean osasunerako dituen arriskuen inguruko informazio ematen du. Arrisku serioak eragiten bai ditu bati bat etengabe kontsumitzen bada. Eta bereziki adin txikitxongan bizitzako ibilbiden etendura ekartzen duelako. Eskola eta lan porrotak, familiako edo laguna arteko harremanak zailtzea istripuak eta bar. Drogei eta mendekotasunei buruzko 3. prebentzio planean egiten diren jardueren barnean, Nafarroan bereziki adin txikitxoengan eta gazteengan, kanabisaren, marihuanaren eta bestelako eratorrien konsumo errekreatiboaren nagusitasun handiari erantzuten dio Nafarroko konsumoa Euskal Autonomia Erkidegoekin eta Valentziakoarekin batera, Espainiako handienen eta Europako altuenen artean kokatzen baita. Fernando Domínguez osasun kontseilariak aurkeztu du kanpaina Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuko zuzendari kudeatzailea den Maria Jose Pérez Jarautarekin, eta osasunaren sustapen eta osasun ataleko burua den Margarita Etxaurirekin batera. Domínguezek nabarmendu du kanabisaren konsumoak garunari eragiten diola eta kezkatuta agertu da adin txikikoek eta gazteek asko konsumitzen dutelako, hazkunde eta garunaren heltze etapetan egonik. Kanpaina berriarekin Mari Jose Pérez Jarautak adierazi moduan 3 helburu lortu nahi dira. Batetik, kanabisaren, marihuanaren eta bestelako eratorrien konsumo errekreatiboaren arriskuei eta ondorioei buruzko egungo ezagutza zientifikora egokitutako ezagutza eta pertzepzio soziala sustatzea. Bigarren, konsumorekin loturiko arriskuak murriztea, bereziki adin txikikoengan eta gazteengan. Hausnarketa bultzatuz eta erabaki osasungarriak hartzeko elementuak emanez. Eta azkenik, konsumoren inguruan eztabaida soziala sustatzea. Bertzalde Marga Etxaurik adierazi du kanabisaren konsumoa aisialdi espazioetatik eguneroko bizimoduko egoeratara hedatzen dela. Kanabisa zerbait naturala eta kaltegabea bezala ikusten eta konsumitzen da, baina egia esan,
osasunerako arriskuak ditu. Azaldu duenez, ongizatea eta nolabaiteko euforia lortzeko konsumitzen da edota harremanak egiteko, lasaitzeko edo estresa eta egoera zailak manejatzeko. Baina lortu nahi diren efektu horiek neurrizko kopuruekin ez dira beti lortzen, eta persona batetik bestera alda daitezke. Konsumo kopuruaren eta maiztasunaren, adinaren, sexuaren, pisuaren, personaren aurretiko jarreraren, ingurune sozialaren eta abarren arabera esan du. Foru komunitateko konsumo nagusitasunak Espainiako eta Europako herrialdetako batez bestekoen gainetik aurkitzen dira. Nafarroan kanabisaren presentzia eta konsumoa normalizatu egin da, alkohola edo tabakoa baino gutxiago izan arren. 15 eta 64 urte arteko biztanleria helduaren ia 40%ak eta 14 eta 18 urte arteko biztanleriaren 29% inguruk probatu dute. Adintarte horretan, beheranzko joera gertatu da 2006 urteaz geroztik, baina bi gorakada egon dira, bat 2008tik 2014 eta bestea 2014tik 2016 artean. Bestalde azken 30 egunetan konsumitu duen biztanle kopurua honela banatzen da. 19, 18 eta 29 urte artekoak eta 22, 14 eta 18 urte artekoak. 14 eta 18 urte arteko taldean, Nafarroan bi konsumoetan Espainiako batez besteregiko aldeak estadistikoki esanguratsuak dira. Osasuneko zentroetan 2017tik 2018 mantendu eginda buru eta portaera nahasmenduekin hartatutako gaixoen kopurua. Diagnostiko nagusi edo bigarren diagnostiko bezala kannabisaren konsumoa izan denean. 362 eta 355 kasu urrenez urren. Neraben arretei dagokionean, Proiektu Hombreren suspertu programan 2018an sartutako 72 berritatik 51, 171 kannabisa konsumitzen zutela adierazi zuten, eguneroko konsumoa nagusi izanik eta asteko adina 13 urtekoa batez ere mutilak. Kannabisaren eta marihuanaren osagai psikotikoa nagusia tetrahidrokannabinola da. THC beste osagai kannabinoide askorekin batera. Drogen estatuko eta nazioarteko beste erakunde batzuen planaren arabera, kannabisaren konsumoak garunean eragiten du honako hauekin loturiko funtzioetan. Memoria, pensamentua, kontzentrazioa, mugimendua, koordinazioa, gozea, mina, plazerra eta pertzepzio sensoriala eta denboraren pertzepzioa. Epe laburrera ongizate eta nolabaiteko euforia bezalako efektu onuragarriak sortzen ditu, baina memoriaren hondamendia eta arreta edo kontzentrazioa eskatzen duten eginkizunak egiteko zailtasuna ere sortzen du. Eta horrek ikasketetan eta eskola edo lan errendimenduan eragin dezake, eta absentismoa edo porrota errastu, bizitzako ibilbideen etendura bultzatu. Kannabisak zure garunari eragiten dio, pentsatu duzu kanpaina hainbat fasetan garatuko da 2019 urtean zehar, Nafarroko geografia osoan. Gaur martxoak bat, Altsasuko gazteek hainbat politikarien bisita izango dute. Altsasuko auzia gertutik ezagutzeko aukera izanen dute gaur zenbait diputatuk. Preso dauden Altsasuko gazteak bisitatuko dituzte Zaballako espetxean. Han izanen dira besteak beste, Marian Beitialarrangoitia EH Bildukoa, Joseba Agirretxe Eusko Alderdi Jeltzalekoa, Gabriel Rufián ERCkoa, Marta Sibina En Común Podemosekoa eta Alexandra Fernández En Mareako diputatuak. Geroa Baik eta EH Bilduk Osasuna taldeari abala emateko legea mahaigaineratu dute. Osasuna taldeari abala emateko lege proposamena aurkeztuko dute Geroa Baik eta EH Bilduk. 23 milioietatik 7 egun Osasuna Foru Ogasunarekin duen zorra kitatzeko bideratuko dira eta aurreikusia zegoen bezala 16 milioi euro Sadar futbol zelaiaren zaharberritze lanetarako izanen dira. Larunbata honetan Osasunako bazkide konpromisarioek erabaki beharko dute, pasaden astean egindako galdeketari jarraiki talde gorritxok zor berria pilatzen duen eta harresi gorria proiektua aurrera eramaten duen. Hurrengo asteko parlamentuko bilkurak eztabaidatuko du Geroa Baik eta EH Bilduk aurkeztutako lege proposamena eta martxoaren 14 onartua izan daiteke. UPN
Partido Popular eta PSN alde agertzeko asmoa azaldu dute, Ahalduguk zalantzak ditu, eta Izquierda Ezkerra jadanik osasunari abala ematearen kontra azaldu da. Gaur eguzkitsu egongo da, goi-laino batzukin ipar haizea arratsaldean indartu egingo da. Temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Larunbat goizean lanbroa eta lainoa nagusi. Eguzkitsu goizean goiz laino batzuk agertuko dira. Goizean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean aldakor, gauean hego-ekialdetik finkatuko da. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi igoko da. Izotza egin lezake. Udalak aurrekontuaren 85%ko betetze mailaz, 9,5 milioiko superabitaz eta 63,5 milioiko zor bateratuaz itxiko du 2018 urtea. 2014an baino 118 gutxiagoz. Iruñaren aintzatespen ekitaldia aurrendako plana prestatu duten persona eta entitatei horri esker UNICEFek haurtzaroaren hiri adiskide gisa aitortu baitu hiria. Udalak eta Konfenfek ez da BIP gune bat, behar bada kanpaina abiatu dute. Desgaitasuna dutenei aparkatzeko erreserbatzen zaizkien tokiak erabiltzari lotuta. Osasunak kanpaina abian jarri du kannabisaren kontsumo errekreatiboaren gaineko eztabaida soziala sustatzeko. Garunean eragiten ditzaken efektuei eta osasunerako ekar ditzaken bestelako arriskoi buruzko informazio ematen du. Preso dauden Alsasuko gazteek politikari zenbaiten bisita izanen dute gaur. Osasuna taldeari abala emateko lege proposamena aurkeztu dute Geroa Baik eta EH Bilduk.